Diedriko klasikoan lur-lerroarekin lan egiten da. Lur-lerroan elkartzen dira proiekzio planoak, horizontala eta vertikala. Puntu bat kokatzeko urruntasuna, plano vertikalarekiko distantzia, eta kota, plano horizontalarekiko distantzia behar ditugu. Balore absolutuak dira, hau da, plano horizontalarekin eta vertikalarekin hartzen dira erreferentziak. Lur-lerroarekiko elkartzuta trazatzen dugu edozein puntutik, hau da, erreferentzia lerroa. Lur-lerrotik 6 cm distantzia neurtzen dugu erreferentzia lerroan goraka, hau da, puntuaren proiekzio vertikala. A2. Lur-lerrotik 2 cm distantzia neurtzen dugu erreferentzia lerroan beheraka, hau da, puntuaren proiekzio horizontala. A1. Diedriko zuzenan edo modernoan plano horizontala eta vertikala ez dira absolutuak, eta distantziak ere ez. Urruntasuna eta kota beste puntuekin erlazionatzen dira, erlatibak dira. Honen ondorioz, lur-lerroa desagertzen da. Diedriko zuzena. A puntua dugu. B puntua kokatuko dugu jakina A puntutik 6 cm eskubira dagoela. 2 cm altuago eta plano vertikaletik A puntua baino 3 cm gertuago. A puntutik alboko planoarekiko lerro elkartzuta bat trazatzen dugu. Horren gainean 6 cm neurtzen dugu eta B1 eta B2 proiekzioen arteko erreferentzia lerroa trazatzen dugu. Erreferentzia lerroan A2 baino 2 cm altuago B2 proiekzioa kokatzen dugu. Erreferentzia lerroan A1 baino 3 cm altuago proiekzio plano vertikaletik gertuago B1 proiekzioa kokatzen dugu.